Kaixo, nere super txiki eta superfamiliak zer moduz gaude. Itziar Aldezabal naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Kurtsoa bukatu zaigu. Eta hor, nere nahi nun jakin, bullying aldetik ze portzentai egon den. Eta 10% altuago egon dela irakurri dit. Honekin zesan nahi dugu, gizartea gaxo dagoenaz aparte, bullying egiten duen pertsonak, noski, biktima baino okerrago dagoela. Baina hortan zer ingo du nere seme edo alabari bullying egin diote. Noski bera indartu behar dugu, bere ziurtasuna eta vibrazioa igo egin behar diogu inorrez berriro berarekin sartzeko. Eta hori ikasiko dugu. Iraietik aurrera adi egon, guraso maitea, tailer batzuk egingo baititugu gure aurrak alduntzeko. Eta nire zerbitzuak ere aurrei laguntzea. Dijoaz nahi baduzu. Beraz, ez galdu xehetasun guztiak. Gure bizitza sortzeko eta bizitzeko eta oztopoa gainditzeko burua ondo erabili behar dugu. Apuntatu zaite. Egon adi.